Maria Amor, oraingoan erizainak ez du deitura kantatu beharrik. Maria Amor, ezin propioagoko izena prostituta batentzat. Mulatoa da eta dominikarra. Atean azaltzen delarik, buru gainean erretilu bat daramala iruditzen zaio. Ananas, laranjas, limoiez eta bananaz betea. Ezin hobeto egokitzen zaio emakume tropikalaren ereduari. Abaitua konbentzitua dagoen arren, ahaleginak egiten dituela oparotasuna disimulatzen, diskrezioz janzten baitu, eta ez da makillatzen. Ospitalera egiten dituen bizitetan behintzat, kalean ez du inoiz ikusi. Diosal egiteko sobera hatz luzeak dituen eskua lutsatu dio. Gaina erakutsiz eta buru paperaino altxatuta, ia muin ematea nahi bailuen. Eta baituak bereetan hartu du, sobera txeratzua saldu nahi ez badu ere.